Dani Carmona. ¡La chingona! Igotzen ari dire argia pila bat igo dute, ez hori bakarrik, ebiezi berdolak ere eramaten du gazan historiare, eta gazare igo dute asko. Orduan oso pensioa gehien bat emakumea badugu, oso pensio txikia jende asko, eta ezin da iritsi, ezin da bukatu hilabetea zure pensioakin, eta orduan horregatik bagoaz, kajatzea eta protesta itea, ez hau eskubiderik gobernuak, Madridako eta hori, eta hemen gokere ze itea deus ere, hori jaisteko prezioak eta hori da lotxagarri. Zer, gero pensio guk eskatzen dugu minimo bat 1.080 €, eta horrekin ere ez da ailegatzen. Eta imaginatu, emakume asko gehien bat, gizonezko batzuk ere badaude, baino gehienak, batzuk 500-etik beti kobratzen dute, orduan ez dago eskubide. Aki kotizamos, aki decidimos, que se defiende. Especulación, sí, es capitalismo. Aquí está la toma de la lista. Escandalagarria murrizteko.